Kaixo Ribaforodako neskamutilak, hasiko gara Sanferminetako abestierekin egunak esateko, vale? Empezamos. Astelena, astearte, asteazkena, osteguna, ostira, larun bata eta gero igandea. Hauek dira asteko egunak, tralaralalaralalalala, hauek dira asteko egunak, tralaralalaralalalala. Eta seguraldi egiten du gaur Ribaforadan, hemen Barakaldon, odeitzu, eguzkitzu, hortik dabil, erdi. Nik jarri dut hemen pegatina, odeiak daude. Seguraldi dago gaur Ribaforadan, rutinekin bukatzeko esango dugu data osoa. Gaur, bada hoiez, 2020ko apirilaren 27 eta astelena da. 27 de abril del 2020, lunes. 2020ko apirilaren 27 astelena. Eta ja, nire ustez, hau oso erraza izango da zuentzat, esto es muy fácil pa vosotros, koloreak. Baina, hau da, aita eta ama ikasteko, pa que se los aprendan aita y ama. Berdea, gorria, arrosa, zuria, beltza, urdina, horia, morea, marroia eta laranja. Eta zenbakiak, hori ba, ziur dakizkizue guztiak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agur eta jan jogur!